Eguerdion eta ondo etorri guztioi. Beste urte batez, Durangon elkartu gara, Euskal Herriko kulturaren plaza nagusinetako batean, bai, Durangoko azokan. Aurten gainera, fantasiaz beteta datorrena. Dagoeneko, zabalik dira, 58. aldiaren ateak. Goizeko 10:00 lehenengo bisitariak jada badabiltza, landako guneko pasilloetan, batetik bestera, azken nobedadeak begiratzen, sentitzen, erosten. Gune ezberdinetan antolatutako aurkezpenetan sortzaileen lanak ezagutzen. Izan ere, aurtengo edizioak aurrez aurreko azoka osoa proposatzen du. Online dendarik ez dutela antolatuko adierazi zuten Gerediaga elkarteko arduradunek, baina pertsiana guztiz itxi barik. Izan ere, adi bezain prest izango dira behar izana edo une egokia denean berriro bide horri ekiteko. Ordea, aurtengo gonbitea zuzena da. Durangora etorri eta azokak irauten dituen 5 egunetan eskaintzeko duena bizi eta sentitu. Hala, azken zailak izango diren esperientziak ere biziko ditugu seguru. Horretan lagunduko dute gainera antolatu diren 265 ekitaldi, Euskal Herriko sortzaileek plazaratu dituzten 950 nobedade eta landako gunean sinatzen edota erakusmaiaren beste aldean izango diren sortzaileek. Fantasia hutsa askorentzat. Gu, hemen, San Agustin kulturgunean elkartu gara. Gaurtik aurrera eszenatokia izango da toki paregabe hau. Arte eszenikoen plaza. Hain justu ere, disiplina ezberdinetako 11 proposamen jasoko dira berton, izan antzerkia, dantza, bakarrizketa edota zirkua. Ez naiz luzatuko baina gitarauarekin, hori baduzu eta nun kuskuseatu. Ekitaldi hau, 58. Durangoko azokari ondo etorria emateko da. Eta horrekin batera, azoka den unibertso zabalean parte hartzen duzuenoi eskerrak eman eta elkarrekin azokari hasiera emateko. Izan ere, azoka sortzaileek egiten dute. Bisitariek, argitaletxeek, diskoetxeek, euskalgintzako eragileek, Gerediaga elkarteko bazkideek eta antolakuntzako lantaldeek, erakunde publiko zein pribatuekin batera. Ikusten duzuenez, unibertso honetan guztiok jartzen du gure aletxoa. Eta halaxe batu gara hemen. Batu zaituztegu hemen, pozarren bakoitzak zuen alea jarrita ikusteko nola loratzen den. Teloi honen atzean dena prest dago. Fantasiaz, betetako ikuskizunaz gozatu halko dugu laster, baina aurretik herri erakundetako ordezkariei hitza eman gura diegu. Zenbat eman dioen eta zenbat ematen dion azokak Durangori. Eta alderantziz, zenbat eman dion eta zenbat duen emateko oraindik ere Durangok azokari. Horrela izanik nola ez, beste ezer baino lehen eman diezaiogun hitza Durangoko udaleko alkatari, Mireia Elkoro Iribe, zadoz. Agintariak, Durangaldeko herrietako alkate eta zinegotziak, Euskararen aldeko elkarte eta erakundeak, hedabidetako ordezkariak, lagunak, egunan. Ongi etorriak izan zaitezte guztiok gure herrira. Beste urte batez, aldi baterako Euskararen eta Euskal kulturaren Euskal Herriko agertoki nagusira. Durangora, Durangoko azokara. Eta nola ez, ekitaldi honetan ongi etorria emateaz gain, eskerrak ematea nahiko nuke. Eskerrik asko lehenik eta behin argitaletxeei eta kulturgileei. Urtetik urtera, zuen ekoizpenak, zuen nobedadeak ekartzen dituzuelako Durangoko azokara. Eta beraz, gu guztiok data hori noiz iritziko zain egoten gara.
Nobedade horiek bertan ezagutu ahal izateko. Eskerrik asko Durangoko azoka posible egiten duzuen erakunde publiko eta babesle guztiei. Argi daukagu, Durangoko azoka Durangotik haratago doan proiektu eta ekimen fantastikoa dela. Eta zuen guztion laguntzari gabe, fantasia hutsean geldituko litzatekela. Eta bihotz-bihotzez, eskerrik asko, eta gure aitortzarik zintzoena, Durangoko azoka urtero antolatzen duzuen Gerediagako lagunoi. Hau da, azokaz gain, eskualdean, Durangaldean, urte osoan zehar gure hizkuntza, kultura eta ondarea berreskuratzen itzelesko alegina eta lana egiten dihardu zuenoi. Zuek bidelagun zaituztegula fantasiak ez dauka etenik. Badago itxaropenik. Etorkizunak ez dauka mugarik. Zuei guztiei esker, heldu gara Durangoko azokaren 58. ediziora, zalantza barik. Beste behin, 100 liburu eta disko ez gain, askotariko kultur jarduerez gozatzeko aukera paregabea izango dugu. Sormenak eta fantasiak ez daukatelako ezirik. 1975ko azaroaren batean lehenengoko Durangoko azoka antolatu zutenek, gertaerez, istorioez eta irudiez jositako sarea asmatzeko fantasia izan zuten. Harrezkero, horiek guztiak arilkatu ditu Durangoko azokak, gaur egun dena izatera iritzi den arte. Inertziak, debekuak, zailtasunak mugiarazi zituen fantasiak duela ia 60 urte. Irudimenak, sormenak, gogoak, borondateak, konpromisoak, ekinak, azken batean, garai latz orotan bezala, fantasia eraberrituak eta auzolanak lagunduko digute egun ditugun zailtasunak gainditzen. Ez daukat horrelako dudarik. Fantasia izan zen iragana irabazten lagundu ziguna eta fantasia da eta izango da gaur zein etorkizuna irabazten lagunduko diguna. Eta badaukagu Durangon fantasia zehatz bat. Durango euskal kulturaren eta euskararen egoitza bihurtzea. Hori da gure nahia, hori da gure fantasia. Apartekoa den aste honetaz gain, urteko gainerako egunetan ere dauzkagun instalazio ezberdinak erabiliz eta kultur ekimen ezberdinak bultzatuz eta lagunduz, Durango euskal kulturaren hiriburu bihurtuko dugu. Hori da gure asmoa. Orain gure asmo hori errealitatea bihurtzeko, ia 6 hamarkadatan zehar Gerediagakoek egin izan duten bezala, bidelagun egokiak bilatu beharko ditugu. Eta ziur nago, badagoela horretarako aukera, hemen bertan bidelagun ezin hobeak ditugulako. Gogor lan egin beharko dugu, gure ametsa, gure fantasia egitate bihurtu arte. Eta hasi naizen bezala bukatu nahi dut. Guztioi eskerrak ematen. Mila esker, eta gozatu Durangoko azokaz. Durangoko azoka fantasia da, bada eta izango da. Fantasia da kulturazaleen irribarrea. Fantasia talaia irudienean. Bolondresek egiten duten lan ezin hobea. Horixe bai fantasia. Fantasia da jende alaiaren berbaroa, sortzen den giroa. Fantasia da landa komuneko kaleetan galtzia eta aspaldi ikusi gabeko lagunekin topatzea. Fantasia da ume txikien begietako dizkira, uniki dituztenein begira. Fantasia da sortzaile berrien ilusioa. Fantasia da liburuen usaina, diskoen kolorea. Fantasia da kulturzaleen irribarrea.
Bakoitzak fantasia zer den azaldu beharko bagenu, zenbat gauz ezberdin zerrendatuko genituzkeen. Agian orain, adiera berriren bat entzungo dugu jarraian. Herri erakundeetako ordezkarien hitzartzekin jarraiki, hurbil dadila Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburua. Legebiltzarburu Andrea, alkatea, Bizkaiko diputatu nagusia, Gerediagako presidentea, hemen zaudeten herri agintari eta ordezkari guztiak, jaun-andreak, egunon guztioi. Durangoko azokako arduradunek jakinarazi zigutenean 2023ko ediziorako aukeratu zuten eslogana, lehenengo harritu egin nintzen. Eta ondoren, gazte ezagun batzuen gana jo nuen eta galdetu zer esan nahi du zuentzat fantasia da esaerak. Itzela erantzun zidaten, zerbait zoragarria, egundokoa, kristorena. Horixe, opa dizuegu, aurtengo edizioa, baizik ez besterik izatea, fantasia da. Durangoko azoka benetakoa da, ordea, egiazkoa da, bilgune garrantzitsua. Beste gauza askoren artean, bertan egiten dute topo, sortzaileek eta irakurle, musika entzule eta erosleek. Sorkuntza eta konsumoa dira bermatu eta sendotu behar ditugun zutabeak, euskaraz sortutako eta ekoitzitako kulturak, bizimodu oparoa, itxura ona, mami atsegina eta iraupena bermatuta izan ditzan. Zutabe horiek indartzera zuzenduta daude Eusko Jaurlaritzaren eta beste herri erakundeen politikak. Eta horrela daude jasuta Kultura 2028 plan estrategikoan. Horien artean aipatu nahi dut Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak eta BBVA Fundazioak elkarlanean datorren urtean abian jarriko dugun egitasmoa. Sorkuntza literariorako beka. Beka honek gure kulturgintzako erreferende handi baten izena edukiko du, ari ere aitortza eginez bide batez ekimen honekin. Beka hau euskaraz sortzen duten idazleei zuzendua egongo da, eta helburua da bekaren onuradun izango den idazle hori urtebetez sorkuntza lan betean aritu ahal izatea beren beregi lan dedikazio osoarekin. Urtean beka bat izango da, eta narratiba, poesia zein literatura saiakerak generoak hartuko ditu bere baitan. 2024an jaurtuko dugu lehen edizioa, eta horrela dago jasoa datorren urteko aurrekontuetan. Bigarren zutabean, publikoenean ahalegin berezia egiten aritu gara eta ari gara 3 arlotan. Batez ere, audientzia berriak sortzeko asmotan. Lehena, komiki, novela grafiko eta irudidun albumak sortzeko arloan. 2017an indarrean jarri genuen irudigintza deialdi honek posible egin du urtero hainbat lan grafiko sortzen laguntzea eta gazte jendea irakurtzaletasunaren mundura erakartzeko bidea egitea. Uste dut, aurtengo azoka, komiki emaitza horren erakusleio egokia dela kantitateari eta kalitateari begiratu ezkero. Bigarren, publikorik gazteenak erakartzeko aleginak ere aipatu nahi ditut. Hor dago adibidez, manga euskaraz ekimena, Arriet argitaletxearekin batera sustatutakoa. Manga euskaraz irakurtzeko aukerak aurten protagonismo berezia izango du azokan. Hirugarrenik, dudarik ez dago aurreko urteetan irakurtzaletasuna indartzeko egindako lanak jarraipen sendoa eduki beharko duela datozen urteetan. Hezkuntzan eta hezkuntzatik kanpo. Galtzagorri elkartearekin, unibertsitatearekin eta hainbat ikastetxerekin hasitako bidea eginkizun horren hasiera da. Baita irakurtzaletasuna sustatzeko plana ere. Hori da gure konpromisoa. Eta azkenik ez dut aipatu gabe utzi nahi gure kulturaren nazioartekotzeak duen garrantzia. 2024an abiaraziko dugu Etxepare Institutuaren bitartez Book Samples, literatura laginen ataria. Helburua da, euskal literaturaren lagin hauek
nazioarteko argitaletxeen, agenteen eta irakurleen eskura jartzea obra hauen itzulpena eta argitalpena sustatzeko asmoz. Hasieran esan dut ez genukela nahi aurtengo edizioa fantasiazkoa izatea, alderantziz, itzela izatea nahi dugu. Opa dizuegu Gerediagako lagunak azoka jendetsua izatea eta arrakastaz betea. Opa dizuegu argitaletxeei salmentak bikainak izatea. Musikagile eta abeslariei musikarentzat hain zail bihurtzen ari diren salmenta bideak osatzeko, herritarren patrika eta sakelen berotasuna zuen alde jartzea opa dizuegu. Eta euskal kulturari eta kulturaz gozatzen duzuen herritarroi opa dizuegu, zuen apeta eta gustua beteko duten produktuak aurkitzea Durangoko azokan, Durangoko plazan. Mila esker eta azoka on guztioi. Azoka pizten duen argia. Fantasia, sanju ganbara, ezenatokia. Fantasia harrigarria, sormen prozesuan sortzen den magia. Magia, bema, eskerrik asko. Eta eskerrik asko, bai. Guzti hori, Excel baten barruan sartzeko neke eta komeriak horixe bai fantasia. Fantasia letra, marrazkia, mugimendua, akordia. Fantasia hutsa, sortzailearen irudimenak Durangoko azokaraino egiten duen bidea. Hutsa da, sortzailearen irudimenak Durangoko azokaraino egiten duen bidea. Fantasia ere bada, antolakuntzak abenduaren lehenengo egunetarako dena prest egondadin egiten duena. Bada Eusko Jaurlaritzako kultura sailarekin batera, Bizkaiko Foru Aldundia ere bada azokaren babesle nagusi. Horregatik, Bizkaiko Aldun Nagusiari emango diogu hurrengo berbarako tartea, Elisabete Etxanobe. Eusko Legebiltzarreko presidenta, Bizkaiko Batzar Nagusietako presidenta, alkatesa, sailburua, foru diputatuak, nola ez Gerediaga elkarteko presidenta eta arduradunak eta onaino goiz honetan bertarutu zarien guztioi egunon lehenengo eta behin. Adierazi nahi dizuet, poz berezia ematen didala Durangoko azokaren edizio berri honetan hemen gaur egoteak. Urtero, azoka momentu berezia izaten baita geure kulturarekin eta euskararekiko konpromisoa partekatzeko. Urteak pasala, lehenengo aitarekin, gero kuadrilan eta orain, seme-alabekin, etorri garelako, naizelako, euskara eta gure kulturarekiko konpromisoa hurrengo belaunaldiei transmititzeko asmoz. Durangoko azokak aukera ematen digu bertatik bertara egoteko sortzaileekin, gertutik ikusteko nork eragiten dizkigun liburu edo abesti baten orrialdeetan irauli daitezken sentsazio, emozio eta hausnarketa guztiak. Azoka beraz, aukera ezin hobea da, are gehiago sendotzeko gure hizkuntza eta kultura maite ditugunon arteko loturak. Durangoko azokaren aurtengo edizioa gainera izenburu iradokitzailea dakargu, fantasia, aurreko hizlariak esan bezala. Fantasia da niretzat irudimenetik ateratzen dan sormena. Ezinbesteko osagaia literatura, musika eta kultura sortzeko. Eta garrantzitsua da baita fantasia beste eremu batzuetarako ere aldarrikatzea.
Fantasia horrek berak bultzatu gaitzake eta evoluzionatzera, aurrera egitea eta hobe egingo gaituzten ideia berriak garatzera. Azoka honek egin duen bezalaxe, denporarekin evoluzionatuz, adierazbide berriak integratuz, ahotsa emanez belaunaldi batzuei eta besteei, ateak zabalduz ikuspegi berriei. Eta aipatu duen hori guztia bere funtsa galdu gabe egin du gainera. Gure kultura sustatzeko konpromisoari eutsiz. Beti ere euskera sustatzen duen espazio dinamiko modura. Tokiko talentua babesten duen eta sormena ospatzen duen gune legez. Aldatzeko daukagun gaitasun horrek, etengabe hobetzeko ahalmenak, horrexek ziurtatzen dio azokari urte askotan ekitaldi kultural garrantzitsua eta zirraragarria izaten jarraitu ahal izatea. Erakutsi duen ambizioagatik, talentuarekiko konpromisoagatik, euskararekiko eta euskal kulturarekiko izan duen eta duen konpromisoagatik, Bizkaiko Foru Aldundia funtsezko aliatu izaten jarraituko du aurrerantzean ere Durangoko azokak. Badakigu aitortzen zer garrantzitsua den elkarrekin egindako lana euskal kulturaren gotorleku den azoka hau indartzeko. Beraz, aprobetxa ditzagun egun hauek ospatzeko, ikasteko eta partekatzeko. Durangoko azokaren magiak eta fantasiak inspiraturik, ikas dezagun aintzat hartzen eta zaintzen gure nortasuna, gure hizkuntza eta gure sormena. Eskerrik asko guztioi. Fantasia da azoka bizi-bizia. Fantasia da dena preste ukitzea eta igotzen zarenean okerreko akordia jotzia. Fantasia da ahotsenea kabia. Gaur loratzen den iraganeko hazia, itzelesko fantasia. Fantasia da barrenean pizten den bizigogoa. Eta fantasia izugarria, negu hurbilean, kulturaren beroa. 1001 arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. 1001 arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. 1001 arrazoi bada, Durangoko azoka fantasia da. Eskerrik asko. Durangoko azoka zergaitik den fantasia eta zerk egiten duen fantasia hutsa kontatu digun Patrizia Urrutiak hitzartze tarteetan. Nerea Mujika, Gerediaga elkarteko presidenteari galdetzen badiozue ere, entzungo diozue esaten fantasiaz betetako egunak bizi izan dituela Durangoko azokan. Eskertuta beti Gerediagaren izenean azokari ematen zaion babesagatik. Asko gara,
eta guztiak eskertzeko beraz, etor dadila orain Oltzara Nerea Mujika Gerediaga elkarteko presidentea. Egunon, eguerdion. Eta ondo etorriak izan zaitezte 58. Durangoko azokara. Ondo etorri sortzaile, bazkide, babesle, antolatzaile, partaide eta bizitari guztiei. Eskerrik asko sarrera ekitaldi honetan gurekin batera zaudeten guztioi. Azoka hau posible egiteagatik eskerrik asko Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Sailari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Bizkaiko Foru Aldundiko gainera, jakina, Euskara Kultura eta Kirol Sailari, Gipuzkoa eta Arabako Foru Aldundiei, Nafarroako Gobernuari, eta baita Durangoko udalari ere, zelan ez. Eskertzetik jarraituz, gure babesle pribatuak ere aipatu gura nituzke. BBK Fundazioa, Eroski, Euskaltel eta Konfekop, eskerrik asko zuen laguntza ezinbestekoa dugulako. Eskerrak baita ere, bide lagun ditugun guztiei, Durangoko Merinaldearen Amankomunazgoa, Astarloa Kulturgintza, Irizar, Bake, Euskal Kultur Erakundea, Euskar Abentura Landako ikastetxea, Euskotren, Metro Bilbao eta komunikabideak. Eta eskerrik asko egunotan, Durango kulturaz beteko duten sortzaile, partaide eta sale guztiei. Unkigarria izaten da Durangoko azokari hasiera emateko une hauxe. Eta aurten ere horrelaxe da. Ilusioz beterik gatoz. Izan ere, 5 egun eder ditugu aurretik. Fantasiaz beteriko 5 egun. Hitz hori hainbat aldiz entzun dozue eta entzungo dugu 5 egun honetan. Berriro ere kulturaren topagune bihurtuko da Durango, eta egitarau oparoa daukagu. Literatura solasaldiak, kontzertuak, zinea, arte eszenikoak, erakusketak, tailerrak, ipuin kontaketak, mahai inguruak eta gehiago. Guztira, entzun dozuen bezala, 265 ekitaldi. Azoka ederra dugu beraz. Ez hori bakarrik, anitza eta aktuala ere bada. Gaur egun denon ahotan dabiltzan gaiak jorratuko direlako. Azterketa historikoak bezala etorkizuneko teknologien inguruko gogoetak, dokumental mamitsuak eta bideo berritzaileak, idazle hasiberriak eta Euskadi literatura saridun guztiak, rock doinuak klasikoak eta elektronika esperimentala, partaide esperientziadunak eta ikasteko gogoz datozen gazteak. Bai, gazteak ere bai. Azoka gaztea, bizia eta freskoa izango da urtengoa. Eta ikaragarri posten gaitu horrek. Gazte ugari izango ditugu, erakusmaietan lan berriak ere erakusten, baita aurkezpenetan eta zuzenekoetan parte hartzen ere. Eta gazte piloa espero dugu bestaldean ere, zaleen artean. Egitarauko ekintza asko haientzat prestatu ditugulako. Gainera, abenduaren 8ko eguna haiei eskainiko diegu, Gazte Estandaren 2. edizioarekin. Jolasak, bazkaria, kontzertuak, aurrez jaso dugun erantzuna ona izan da.
ze 125 gaztek izena eman dute egun horretan elkarrekin Bazkaldu eta euskarazko nobedadekin bingo musikal berezian parte hartzeko. Fantasia hutsa izango da. Gazteek gaur egun lagun artean esaten duten moduan, hemendik mezu bat bidali nahi diet denei. Gazteok, zuena ere bada Durangoko azoka, eta gurekin nahi zaituztegu. Gazte gera gazte, Lourdes Iriondoren aspaldiko kantuak dioen bezala. Sasoi hartan jaiotakoa da Durangoko azoka. Bai, ekintzaile ausart batzuen eskutik. Haien ametsa garai ilunetan ezinezkoa zirudiena. Egi bihurtzen joan da urterik urte, eta gero eta indarrandiagoa hartzen gainera. Andramariko eta Merkatu plazako azokan, Sarmatik, Landako guneko epelera igaro ginen. Landako gune zoragarria. 2003an egin genuen bertarako jauzia eta goeneko 20 urte pasadira. Hau da Landakon ospatuko dugun, ospatzen ari garen, 21. edizioa. Nork esango luke txiki geratuko zitzaigunik. Hori zaila da, tragatzia, baina alazie da. Bete-beteta egongo da egunotan, estanez eta jendez goraino. Landako da azokaren estanaren epizentroa, baina bere eragina beste zenbait txokotan ere igartzen da. Duela urte batzuetatik ona, hau da bat. Hainbat eragileren ekarpenari esker. Durangoko azokaren magia herri osora zabaldu da. Gero eta gune gehiago dira azokaren parte. Talaia, Ahotzenea, Irudienea, Kabia, Saguganbara, Esenatokia eta azken aldian museoa ere batu zaigu. Horiek horrela euskal kulturaren jai erraldoia da Durangoko azoka. Euskal kulturaren inguruan egun pozgarriak igaroko ditugu Domekara bitartean. Alaitasuna, bizigogoa, emozio festa eta gure kultura erdigunean. Edo nola ere, ezin dugu ahaztu euskarak eta euskal kulturak denon bultzada behar dutela oraindik ere. Azken aldian gainera kontrako norantzan doan oldarraldi bat bizi izan dugu, baina ez gaude atzera egiteko prest. Euskal kultura indartzeko lanari eutziko diogu, eta norabide berean arraun egin gura dutenen kein elkarlana garatzeko gertu gaude Gerediaga elkartean. Zuekin denokin batera amets egiten jarraitu nahi dugu. Beraz, lan egiteko eta ospatzeko egunak ditugu aurretik. Hementxe da 58. Durangoko azoka. Kulturazaleak hartzeko gertu dago gure sormenaren lurraldea eta festa handi bat bizi dezagun denok batera. Eta sinistu dezagun, dena da posible kulturaren unibertso magiko honetan. Gozatu, sentitu, unkitu, liluratu eta amestu. Murgildu gaitezen Durangoko azokaren fantasian. Eskerrik asko. Fantasiak gora eta bera, sorpresarako, fantasiaz betetako arte performance batekin emango diogu amaiera 58. Durangoko azokaren inaugurazio ekitaldi honi. Hain zuzen ere, Amaia Lejarreta Durangarrak eta Janire Etxabet Imoztarrak Dama izena duen eta dantza eta margoa uztartzen dituen ikuskizun berriaren lagin bat taularatuko dute hemen lehenengoz.
Erro, ikus entzunezko laburra sortu du Durangarrak eta Erroren alaba da Dama. Hala, artearen eta bizitzaren efimerotasuna azpimarratu gura dute euren lan berrian. Bizi momentua beraz. Teloia zabaldu aurretik, hori bai, Gerediaga elkartaren izenean eskerrak eman gura dizkizuegun hurbildu zareten guztioi. Horretaz aparte, ohar modura esatea ere ekitaldia hasi baino lehen, hasierako sarrerako fotokolean argazkiak ateratzeko tarterik ez baduzue izan, behin ekitaldia bukatuta horretarako tartea izango duela nahi duenak 15-20 minutuz. Eta besterik gabe, datozen egunotan gozatu eta disfrutatu. Gora fantasia!
Thank you.